www.radiogorgia.info. Bizilaguna gara. Gure herriarekiko beste eraso gisa sentitzen duguna salatzeko elkartu garen herritarrak. Esan nahi dugun lehen gauza da, nazkatuta gaudela hainbeste gezu entzutea, hainbeste irain eta provokazio jasan behar izatea. Etengabea izaten ari baita komunikabide batzuk, indar polizialak eta hainbeste arduradun politikoen aldetik jasan behar izan dugun mespretxua, errespetu falta eta erasoa. Min egin digute azken urteotan, min handia, baina jakin izan dugu herri gisa erantzuten, elkartzen, haserreak eta une pozgarriak partekatzen, kolpeak eta ilusioak partekatzen, nekea eta itxaropena konpartitzen. Ciudadanos, Vox eta Partido Popular alderdiek iragarri zuten bisitaldia gure herriarekiko beste eraso bat da, ankerkeri oso egina gainera. Ulertezina eta onartezina deritzogu jokabide hori. Argi ikusten baitugu horren atzean ezkutuko interesak daudela eta fasismoarekin antza osoa duen praktika dela. Herri oso baten sufrimendua erabili nahi dute haien arteko lehia elektoralerako. Badakigu gure herria ez dela haien helburua, berez aski larria litzatekeena. Are zikinagoa da jokabidea. Gure herria aitzakitzat hartu nahi dutelako, eskubide eta askatasunen ukaziorako aitzakia eta simboloa bilakatu nahi dutelako. Horiek dira gure herrira etorriko direla iragarri dutena, gure minarekin jolasean ari direna, gure eskubideak zapaltzen dituztena, gure herria errespetatzen ez dutena, hitzik eta erabakirik gabe utzi nahi gaituztena. Enfrentamentua bilatu eta hortik etekina atera nahi dituztena. Eraso honen aurrean batzartu gara helburu argi batekin. Erantzun herritarra, bateratua, zabala, sendoa, duina eta bilatzen duten enfrentamenturik gabea ematea. Egin ditugun batzarretan aukera ezberdinak aztertu ditugu, sensibilitate ezberdinak agertu dira eta konsentsuzko proposamena adostu eta batzarrean onartu dugu. Hauxe da erabaki duguna. Azaroaren 3an arratsaldeko 5:30etan manifestazioa Foru Enparantzatik abiatuta. Utzi altsasu bakean lemapean. Azaroaren 4an goizeko 10:00etatik aurrera eskubide eta askatasunen gunea Iortia plazan. Eremu irekia izango da. Batozen horiek zapaltzen dituzten eskubideen isla izango dena. Ekimen kulturalak, aktuazio musikalak, parodia, altsasuko eragileen eremua. Guzti hori ahalbidetuko duen ekimen aldarrikatzailea izango da festa. Izango da, festa giroan gauzatuko dena. Gure herria zapaltzera etorriko direna alde egingo dutenean, festa altsasuko kaleetan zehar hedatuko da. Dei egiten diegu, eraso hau salatu eta altsasurekiko elkartasuna adierazi nahi duten guztiei larun bateko manifestazioan zein igandeko ekitaldi honetan parte hartzea. Oh,